2018ko urte horretan, Izarraizko frontoian egintzen mitina, garai hartako mitina. Urte gutxi pasa ziren, eta ikusten baldin badugu mugimendu berri bat sortzen juntzan 80. hamarkadan, eta Ezker Abertzale izenarekin aldizkari bat atatzen zen, gehiena agertzezana edo esatezuna erderaz zan, punto y hora. Ikusi 82an, 1982an, ze esaten zuten aldizkari horretan, bakunei buruz, farmazeutikari buruz, eta guzti honetaz, gaixotasuna nola ikusi behar dan, ni buruz ikusi, hemerotekan daude. Ikusi ze bide urratu den eta nora iritsi garen. Badirudi Ezker eta Abertzale udalean dugula. Ezker eta Abertzale. Zer esaten zuten, zer esaten dute. Noiz zen egia, noiz da gezurra. Lehen gezurra bazan, bakunari buruz, farmazeutikari buruz, esaten zutena, gaurkoa da egia, bakunatzeko eta gainera denak. Ala, oin da gezurra eta lentzan egia. Horrek erantzun bakarra dauke. Euskaldunona badaki gizatasuna lehen, orain eta beti. Eta aurrean dugunari entzutea guztiz dan bezala eta onartzea bere askatasunean izan da Euskaldunon ezaugarri bat. Eta nik horri eusten diot horrek dulako etorkizuna. Eta asma dezagun egiten hori, eta ez utzi kanpokoak barruan sartuta diguten botika zikin horiek dena kutsatzen. Eta jakin kutsatzen nahi duna kutsa daiela, hori ere norberaren esku da, baina kutsi pakean, bizian sinisten dugun, sinistu ez, izkitzi hori pakean, eta lehene bai, oine bai, biziak beti izango du bizia. Eta beldurrak ez. Bueno, besterik ez. Norbaiten ebali mago, bidea iriki, eta gizatasunez elkartzen gehan une bakoitzak bere frutua du. Eta libre izateak elkartzen gaitu. Eskerrik asko.